1967 ondo baino hobeto gogoratzen dut. Pele erretiratu egin zen. Fredi Martesenek Espainiako itzulia irabazi zuen, ondo irabazi ere, eta Concorderen lehen hegaldia ikusi ahal izan genuen. Zer oroitzapenak. Eroskiren marka zuriaren lehen produktuen merkaturatzea prestatzen ari ginela, nire lehen alaba jaio zen, eta lehen aldiz, erregistratu ahal izan zen bere izena euskaraz. Zitzaidan, ardi bat klonatu zutela esanez. Hori ezinezkoa da, pentsatu nuen nik. Bada bai, batzuetan harritzen gaituzten gauzak gertatzen dira. Esaterako, nire tomatiak saltzen hasi zirenean Eroskin atoren eskutik. Nireak bai, barazkiak zaintzen bizitza guztia eman tal. Zaintzen saiatu naiz beti, baina Eroskik semaforo nutrizionala kaleratzea oso lagungarria izan zen. Enuen betaurrekoekin gora eta bera ibili behar letra txikia erakurtzeko. Horrela, denoka ingustuko ditugun meriendak prestatzen jarrai dezaket, batez ere biloba. Ilusio bereziarekin gogoratzen dut 2009. Lehenik, nire bekiak jaio zirelako, Irati eta Ane, eta Eroskin gauza garrantzitsu bat egin genuelako. Landare koipe partzialki hidrogenatua kentzea gure produktu guztietatik. Banaketan, lehenak izan ginen. Urte hartan bitan sentitu nintzen. Asko gustatzen zait. Bizikletan ibiltzea, mendibiliak egitea. Funtsezkoa iruditzen zait bizitza osasuntsua izateko. Eta 2012az geroztik elikadura orekatuago batekin osatzen dut Eroski saniari esker. Txundituta gelditu nintzen Dylanek literaturako Nobel saria irabazi zuenean. Baina are gehiago, BCCren zigilua ikusi nuenean Eroski Selectia produktuetan. Basque Culinary Center haien produktuak testatzen. Badakit horrek zer esan nahi duen. Orain dela 40 urte, merkaturatu genuen Eroski marka, eta harrezkero, hasi eta familia handi bilakatu gara, zurea. Horregatik, lanean jarraitzen dugu askoz ere, urte gehiago betetzeko zurekin batera.